Mirua taldeko Malentxo, arratsaldeon, Malentxo, zer moduz? Kaixo, oso ondo. Ondo zaude, presaka, ez dakit izerdita, pixka bai, ez? Gure bai, hemen, nahiko presaka, bueltaka gabiltza. Ez zaizuna baritzen, izerdituta zaudela. Kamaran ez bada ikusten dipozik. Bueno, zuek inauguratu duzue San Miguel estenatokia, zuek izan zarete jaialdi hontan, aurtengo edizioan, lehen da bizikoak San Miguelen jotzen, ze sentsazio, nola bizi izan duzue kontzertu hori? Pasada bat, iritsi gara estenatokia eta flipatzen ari ginean, gure bizitzan jodeun estenatoki erraldoiena, esaten gau zeingo dugu hemen. Eta ondo, Nola izan da prea, prestakuntza zerdutan iritsi izate soinu proba noizin dezue, zema jende da horratzen, klaro, guk hori ez dugu ikusten, eta nien ez musikari ez dut ezagutzen, kontatu xetasunek. Ni iritsi naiz justu lanetik, bueno, ez dut ez da bazkaldu. Baina bazkaldu? Sagarroa janden. Justu erentxe maite kontatu duzte dieta egin behar dan, Bilobeka Life bezalako jaialdi batera etortzeko, baina gero kontatuko dizu hori da. Baina beste bai iritsi jalenago, eta justo losatik ateako zian goizeko 11:00, gero furgoneta kargatu, etorri honea, deskargatu, akreditazioak ezakizte, gora bera, gero soinu proba, ez dakiz horrotan ingo genuen, lautan, ez dakit. Baina ja aztu intzaita guzti, egon naiz goiz guztitik, hola, eta goin ja, relax, así que ya está. Hemen txeren deunden Malentxorekin, baina hemen jendea ari da pizkanaka gerturatzen, Miruako matxin ere batu zaigulako gazteako set honetara, arratsaldeon matxin. Entzuten duzu zerbait? Ez, baina, hendikan entzuten zaitu. Jarriko dizu Paulek, soinuak askoetan. Paul, beste batu zaigu, sentitzegu, entzungo du zerbait, bai, ez? Bai, entzuten. Gure lehen da biziko gonbidatu, zatik, aurretik etorri behar zan eider, baina arazo bat izan do, bere kontzertu hasierakin, ez dakizuek arazo iguala eukidezuen edo puntual hasi den? Ez, arazo berdina eukide, dena berandugo hasia, jendea sartzeko eta arazoke ondia, orduan, egon da momentu bat hor, tentzion, hasta igual bertan bera gehatzen zala, jendea ez bazan sartzen. Baina hori bebai igarri dozue kontzertua azteko zinatela, hau da, publikoa ezaguan inobez. Ez zean jendea mendi jaialdi, baina bueno, azkenean jendea sartzen junda, kontzertun zehar gero ez da jende gehiago etortzen, así que egu pozik. Eta suposatzen dugu zuen epe berrixa aurkeztuko zinuatela, Mirua Enea. Zelako reakzio aukidau publikoak? Konparatu eta aurreko jiratik egia aldea potente izan dela, bain de repente baude kanta batzuk, jendeak kantatzen dituna pleno pulmón edo sorpresa batzuk, zazpia bat adiet, jendea se viene arribísima kanta hortan, eta da gozada bat. Zuen lan berriarekin, Miruenea izeneko lanarekin, baina baritu ditugu hainbat aldaketa, musika zaratago, ze musika nabaria da, beste doinu batzuk eta euskal musika tradizionalen ere oinarritu zaretela, baina estetikoki ere hildo bat hartu du baita proiektuak, ez dakit nola eman den aldaketa hau, hor ikusi dugu merchandising ere superguapo atera duzuela, jendeari bidali duzuela, ze estrategia hartu duzue edo ze bide hartu duzue Miruenea proiektu honekin? Nik erantzun bat. Tiene pinta. Estetikana matxin da. Estetika zarduratzen dena zuzea. Bai, gehien bat, behiek evidentemente behin iritzea mateo eta zerbaitek txirriatzea esateatea izu matxin. Igual ez dugu ikusten. Bai, orokorren egia ni izan du naizela gehiena, azkain bizpairu urte hauetan, ideia pila bat idazten, eta denboa pasatzen zan nahinen, kriston idea pila bideoklipetako, nola promozionatu ze bideo motain, izenak, izan da erokeri bat, genukan hor notion bat konpartitzen niela hoi, eta horri hortan aktualizatzen. Eta gero oso guapo gau, zorionak. Mi esker. Eta iritsi zanen momentua izan zen aukeratzea milioi bat ideia horietatik onenak edo momentu hortan... Eta biablek zianak. Biablek zianak, onenak zianak, eta gero momentu hortan enkajatzezuenak. Segia da, hasieran igual genitun idea batzuk, aurrea juneinen, pixkat desegin zin. Proiektu bizi badalako, aizkenen, zu juntzate sortzen, gero kaleratzen da zerbait, eta gero horre dauken kola da, jendeari zuzenen abestu eta joal izatea, hoi oso politxe dala iruditzen zait, jakin gabe noski zer dan hori. Ni jakin nahiko nuke adibidez, olako eszenatoki baten edo olako jaialdi baten parte izatek, badaukan beste urduritasun gehigarri bat, nahiz eta zuegia eskarmentu nahikoa euki eszenatoki gainean ezakit, BBK Lifek imponitzen don pixka Malentxo. Nik uste urduritasuna ez dala hainbeste kasu honetan BBK Life dalako edo olako jaialdi bat dalako, igual momentu baten pixka bertigo emateizu, baina behin antzadela, baina gehiago da, olako antolakuntza masibo, como recinto, erraldo eta gauza guzti horiek bai,
pixkat gure kontroletik kanpo gehatzen zaigulako, bai jartze gaituzte igual ordurigo. Guri iguala pasatzen zaigu, Bai. ezkenen estudioan oso eroso gaude Claro, oso lasai, lasai eta hemen gure gainetik daude milioi pertsona, Claro. da, hola, monstro handi bat, ulertzen, jaialdi Bai. handi bat. Eta gero jaialdixari begira badaki, kilikikin, tokekin, maixakin eta elkarlanaketara dituzuela, baina kasu honetan aurtengo BBK Lifeko kartela ikusitza, ze artistakin gustatuko jatzuen elkarlan bat etaratzia. Hombre, hemen amesten jarrita izena hondik esango diteu. Esan? Bota, Jakin nahi dugu, claro. Berdinak pentsatzen, así que... Nati Pelusokin noski baiet. Eta Maria Arnal. Maria Ostia, Arnal. Maria Arnal gure proiektuan... Ja, oso biable guapo xego. izango Bueno, ez. Bueno, bai. Eta Judelaina, bai, hostia izango zen. Ba, beira, gu dauko proiektu Hasiko bat, gea esaten. Aitxu, dauko proiektu bat kabian izenekoa, eta animatzen baldin bazate, igual itxezue kolarazio to guapo bat, Jofek eta Jimenak induenakoa bezalakoa. Así que, bueno, a ver, amestea... Engainatze baituzue hauek gukin kolaboratzeko, buruz, vamos. Aizue, gauza bat galdetu nahi nizuen, zekao, lehen aipatu dugu aldaketa asko etorri direla zuen proiektu honetan Miruenean, bueno, musika aldetik ere, egonda aldaketa nabari bat, euskal folkloreak ere presentzia gehiago duelako, kasu honetan, imaginatzen dugu, disko honekin, publiko berria ere erakarriko zenutela, ze orain arteko miruatik bai aldentzen da zertxo bait, bueno, kasu batzuetan behintzate musika, nabaritu duzue baita beste publiko bat ere hasi dela gerturatzen mirua proiektura? Pixka bai, osea, zentzu baten, a ber, disko hontan ikutu ditu musika estilo pila bat. Orduan egia da, guain arte igual ite genula zerbait espezifikoa, eta disko hontan nik ustet ite deunan ambitoa zabaldu deula pila bat. Orduan horrekin, musika estilo ezberdinak entzute ditun jendea igual erresago gerturatu ala, eta bai ikuste deun noski publikoa zabaldu dela, baina bai, hoi da, esatezuna, ez? Toki ezberdinetatik datorrena adinak ere iruditu zaigu, osea, ume kontzertutan enpitzeite umetxo 5 urteko gaurren dena ematen, eta gero Tolosan egontzan gure amona 84 urtekin. Erromeriak ikusi besterik ez dago, erromerietan zenbat jende biltzen, Claro. eta ze estilo ezberdinetako jende, imaginatzen dugu horrek ere eragin Superpolita da. izango dula, claro. Matxin, gozatu ezu kontzertue? Bai, bastante. Hasieran hilo geha, hola, erdi indignatuta, de garrazok, Ja. Eta gero de repente, ja, oso azkarra zidala jende etortzen, osea, espero Bai. baino, lehenengo kantarako ja batzen. Guk ere nabaritu dugu mordoska hori bat. sarreran baita. Eta bukaerarako, ja, zeon kuadrilla polito bat, osea, ja giro oso honen. Bai. Bai. Zeona. Oso politxe. Ez dakit ze plan daukazuen uda honetarako, ze disko berriarekin zabete, kontzertuak tope, edo lasai hartuko duzu baita uda, oporrak, Kontzertu asko Lan dauzkagu. aitxea, Kontzertu ez da, asko. bai. Bota fetxa. lana tokatzen da, ez? Ez Bota dakizki. fetxak. Ba, eske, Hanek hau igual da- jakingo Beti itxu. berdin gaude. Hauek data, Hane data. promozioko... Etorri, Data, esatea. kontzertuak. La Fetxa. promozio. Claro, sartzeko Tira, ane. dator, Bueno, txaloero bat ane Ane entzako. Garzia. Ane, honena. Gartzi. Ez baina, etorri, zo. Sartu planoan, lasai. Sartu, A ver, beira, bai, bai. mikro. Venga, ane. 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 Mikroa daukazu kontzertuak botatzeko. Entzuten da. Venga. Jo, tío. Mejor. Despedida. Trintxerpen jotze deu, etzi, ez da? Jotze deu, trintxerpen etzi, gero atortxun joko deu, bilaunako jaetan, San Roketan deban gazteguna artian, bide barritako jaetan, Aste nagusin Bilbon. aste nagozin Baita ere. Bueno, topera datorrela uda, beraz, mirua zuzenan ikusteko aukera izango duzue. Bikote eskerrik asko, hemen gurekin izateagatik, eta gozatu baita jaialdiaz, eta uda hontaz. Oso, no, mi Eskerrik asko. Eskerrik asko.